Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Total Warhammer irura eta xaurrik doa mi esker jarraitzaileak zareten guztioi. Euskaraz dakizuenei eta dakizuenei ere, zuek abea bezlitzentekelako berdina izango eta jogatuko dugu bataia bat. Kasu honetan Total Warhammer irua hau baino lehen urte pia lehenago gertatu zenean, Abasar Kul Kaosaren jaun bilakatu zenean eta Gisle eraso zuenean erasango da bataia, Eskanduzenean kontra, setio bat izango da. Eta joan beharra Gislefera. Parte hartu zuten bataia horretan egon ziren alde batetik Kisleftarrak hor egon zen jarriko dugu Boris egun horretako zar moduan, zarra delako eta ni Katari jaiotzeko denbora asko falta zen, jarriko dugu asti batetik garrantzitsua da, jarriko ditugu kosarrak eskutoekin, zarraren guardia bi eskuko armekin, estreltziak gehiago eta beste alde batetik laguntzera joan ziren kasu honetan ipotxa joan ziren laguntzera Karak Kadrinekoak da batzen ditugu hemendik Karak Kadrin jarriko dugu Ungri bertako errago izango balitz moduan. Hiltzaileak ere bai. Arma dizentzun apur bat denetarik. Eta etxaiak Kaosaren deabruak jarriko dugu Korne Korneren gerlariak deabruak ere parte hartu zuten eta Kaosaren gerlariak ere Korneren gerlariak eta bestean jarriko dugun bai Kaosa, non dago hemen lider moduan Kaosaren jauna magia, paladina Kaos gerlariak kainoiak ere bai barbarak bi herraldo izalditeria
Zer gehiago jarri dezakegu. Gol batzuk. Kornerak ere igubi du apur bat nivelez. 3 nivel, ipotza eraman zuten esmin pila bat. Hor. Eta hemen ere apur bat borrokan irauna izateko. Horrela. Eta emango dugu. Hasiera izango litzateke Kislefeko ateetako borroka hori, non Kisleftarrak eta Ipotzak defendatzen zeuden Kaosaren armadetatik, eta gero etorri ziren hiru elfo, Imperioak den sekulako armada bat, eta gero Kislefetarren salditeria eta bar. Eta Magnus deritzon Nulenko noblea gero emperadore bilakatuko zera. Ja defentsa ia gainditu da zegoenean. Eta hau aprobetxatu zekarri dut bataia eta apur bat Warhammerren gertatutako bataia handiak. Ia Ipotzak non gokatzen diren gure armada masoilik zentratzeko, Ipotzak egitean nahi dutena, gainera hiltzaileak direnez nahiko iraungo dute, azkenen arte, gerlariak izan ezik. Bibiren kontra jokatzea beste 3 pertsonekin, agian ordenagailuak ez luke onartuko hainbeste unitate eta behin jokatu nuen, gero saiatu nintzen egiten bataia cinematografiko antzeko bat, eta ordenagailuak esan zidan ezin dute hainbeste gauzarekin. Baina beno. Azken defentsa postu bat utziko dugula. Ona oso erra sartu ez daitezen. Edo behintzat resistentzia minimo bat izan dezaten. Karga denbora betiko lehen nahiko geldoa da. Vale.
Defenders of Kislev! Hora eske... Defentsa moduan... Bada espada... Eta hauek jarriko ditugu... Hemen hauekin bat... The motherland goes for firepower! Orain estresiak... Beste batzuk hemen... Beste unitatea... Hemen hor tiro egin dezate. Dance of the bear! Kosar unitateak ere hor. Beste kosar unitatea bat hemen atea zaintzen. The motherland's finest! Defenders of Kislev! Okay, man. Land is power! Dorreak eta hor eraso ditzarte. Armored Cossars! Hor. Land is power! Hor ere jarra ditzake. Hor. The cold rises. Zu azken defentsa moduan. Hori gure azken defentsarako zonaldea. Kislev. Eta orain borrokara. Indarrak parekatuta daude. We must win this day, for who else can stem the chaos tide?
Zera. Motherland's finest! A ver, zu, guan, ona. March for Kislev! Trilci! None for the Dowie are worthy! Full stop Kislevites! Divino, ra. The Motherland's finest! Annihilate them! Wolfstaff Kislevites! Bring them down! Armored Kossars! For Kislev! Comrades of the Bear! Taking position! Not one herb shall breathe! Ahora tiro gil. This was not meant to be! Evil unbound! We'll be back! The gods watch! Do not disgrace us! Comrades of the Bear! Wherever Ursunas! Right. Purge them! Divino, ra. Trilci! Break it! Defenders of Kislev! La! The guild has a ransom of these old breakers! Purge them! Day in the book! Run! Trilci! A fine strategy! Follow the bear! Bring them down! Run!
of us! Slay them! Very good! Monster! We are besieged! Raven, come! Annihilate them! Where are your spines? Follow the bear! Done! Abandon the fight! Puntuara. Aurkitzaren momentua. Obliterate them! Armored Cossars! Fine strategy. There be no mercy! No plans to shun us! Do not share your ancestors! Our clans will shun us! Run! Our clans will shun us! Guild for the dead! Come, Snorri! Get in there! You fight like undead! You deserve execution! We'll be back! Butchering motherland weaklings! Raven, come! Follow the bear! His weapon tools! Así. Bueno, garaipena izango litzateke lehenengo hori ikusi duzuen moduan oso gutxigatik irabazi zuten Kisleveko atearen borroka, eusten zeude baina asko sufritzen handik hausaren pila bat gerlari gelditzen nahi ziren. Ungreni armada osoa joan da. Ikutara eura nahiko lortu zuten, ben oragunok hau izan da dena, espero du guztok izan zeizuela, duzen gehiago.